Sortuko den Arantzadieko parkerako proiektu iradokitzaileak ezagutzeko ezaguerak truk pasealdian izen emateko epea irekita. Gunean, behin betiko taxutzeko herritarren prozesua aurrera doa eta han udalak kudeaketa osoa partaidetzaren bidez egitea aurre ikusi du. LGTBI zinemari buruzko zinegoa jaialdiaren aurkezpena eginda Nafarroan. Patricia Perales Iruñeko lehen alkate ordea, Arturo Goldarazena Tafalloko alkatea, Ander Oroz, Ansoaingo alkatea eta Katalingorri elkarteko ordezkariak izan dira. Navarra Arenan kontzertu eskiniko du Mareak abenduaren 14an. Volkswagenek ez du auto elektrikorik ekoiztuko Iruñan. Azken generazioko gamma kamera berri bat abian jarri du Nafarroko ospitalguneak gaitz onkologikoak, hezurretakoak, kardiologikoak eta garunekoak aztertzeko. Akitania Berria Euskadi Nafarroa Euroeskualdeko urteko batzarra eginen da ostiral honetan Iruñan ekitaldian, Barkos lehendakaria eta bere parekideak Inigo Urkullu eta Lain Ruset hartuko dute parte. Hau dira martxoaren gaurko titularrak. Sortzear dagoen Arantzadieko parkerako ekimen iradokitzaileak ezagutu nahi. Ezaguera truk ibilaldiaren bitartez aukera dago eta izen emate epea zabalik da. Ostegunean arratsaldeko 6:30 ingurumen hezkuntzako museoan ezaguera truk abiatuko da herritarrendako 2 ordu inguruko saio pasealdia Arantzadi ekoparkea ardatz. Proposamena Argako meandrotik ibiltzea da, 4 esparru, jolastokia, ingurumen hezkuntza eta artekoa, agroekologia eta ekonomi zirkularreko eskola, abeltzaintza nekazaritzakoa. Izango dituen berdegune handia sortzeko berrantolatuko den eremuetatik hain zuzen. Pasealdian eremu hoien inguruan garatzen ari diren proiektuak ezagutu ahalko dira eta proiektuak gauzatzen ari diren beste batzuekin iritziak trukatu ahalko dira. Horrela, inspirazio iturri gisa erabiltzeko edo jardunbide egokien inguruko irakasbidea izateko. Saioan sartzea libre da, baina aldez aurretik izena eman behar da emailez info abildua ekoparkearen arantzadi.comen. Ohikoa denez, saioan noiz eta aurreko egunaren 8 arte eta helbide elektroniko horretan bertan hala eskatuta parte hartzaileekin doazen adin txikikoendako ludoteka zerbitzu egongo da Debalde. Udalaren ideia da etorkizuneko ekoparkearen diseinuan zein kudeaketan ordezkaritza izatea, bai eremu hoietan dauden entitatek, bai erabiltzaileek eta kolektibo interesdunek. Horrela, kudeaketa osoa partaidetzaren bidez eginez. Ideiak emateko prozesuan nola parte hartu jakiteko eta parkeko proiektuaren inguruan argibide zehatzagoak nahi izanez gero berariazko gune hau dago, webikoitza ekoparkearantzadi.com. Saio honetaz gain aurreikusi da martxoren amaieran sektore lantaldeak berriro biltzea, martxoren 26an eta 27an hoien 3. deialdia izango da. Era berean, herritarrek ekarpenak online egin aldituzte. Horretarako, egina dagoen plataformaren bidez. Webgunean egindako proposamenak ere banakakoak edo taldekoak izan ahalko dira. Zinegoak jaialdiaren aurkezpena eginda. LGTBI Zinema Festivala da eta urtengoa 3. edizioa izango da. Aurkezpenean, Patricia Perales Iruñeko lehen alkate ordea, Arturo Goldarazena Tafallako alkatea, Ander Oroz Ansoaingo alkatea eta Katalingorri elkarteko ordezkariak izan dira. LGTBI zinemari buruzko zinegoa jaialdiaren aurkezpena eginda Nafarroan. Patricia Perales Iruñako lehen alkate ordea, Arturo Goldarazena Tafallako alkatea Ander Oroz, Ansoaingo alkatea eta Katalingorri elkarteko ordezkariak izan dira. Zinegoak 2004 urtean jaio zen Bilbon, kultura, zinema eta arte eszenikoen bidez sensibilizazioa bultzatzeko tresna gisa. Jaialdia urtero otsailean egin ohi da Bilbon eta martxoan Euskal Herriko herri ugaritan barna bira egiten du. Nazioartean LGTB jaialdiaren erreferente bihurtu delarik. Zinegoaken ikus-entzunezko 100 lan eszeniko baino gehiago proiektatzen dira, film luzeak, film laburrak, dokumentalak eta bar. Gehienak nazioarteko jaialdietan sarituak izan direnak, aurreko ediziotan 10.000 lagunetik gora parte hartu izan dute zinegoatan.
Marea musika taldeak kontzertu bat eskainiko du abenduaren 14an Nafarroa Arenan. Navarra Arenan kontzertua eskainiko du Mareak abenduaren 14ean. Ostegunean goizeko 10etan jarriko dituzte sarrerak salgai vbikoitza losmarea.com webgunean. Sare sozialetan eman du kontzertuaren berri talde berrioztarrak. Abenduaren 14an bigarren kontzertu bat eskainiko dute Mareak Iruñan. Areto handiagoa aukeratu dute Navarra Arena. Sarrerak erran bezala ostegunean jarriko dira salgai taldearen webgunean. El Azogue diskoa aurkezteko Iruñan egin behar duen lehenengo kontzerturako sarrerak azkar batean amaitu ziren. Ziudadelan eskainiko dute kontzertu hori ekainaren batan. Biran, eskainiko dituzten kontzertu guztietarako sarrerak aldi berean jarri zituzten salgai martxoaren 13an. 24 ordutan, 50.000 sarrera saldu zituzten. El destino como una segrilla con bozal. Eduardo, llévame a Canto Cochino, que no quiero ver el mar. Será un trozo de luna podrido y resiliente, el dueño silencioso de una lengua candente. Será el cuerpo presente que se metió el futuro en el calzón. Que el aire en la avenida, por siempre emputecido, me traiga en las alforjas lo que pudo haber sido. Que el barro desabrido se coma en derriozar el corazón. Me estampo contra el raudo calendario a la espera de otra nube. No salen ni las cuentas del rosario si me da por no morir. La tromba llegará hasta la rodilla, la tarde que me empieces a llorar. Cuidado con Peter Pan, mi campanilla, no lo tengas que ver. Será la voz errante de un verso maloliente que no encontró el sentido a no querer quererte, que se bebió los ríos y fue a desembocar en tu rincón. Quizá el poema Marcelo que se jugó los dientes te muerda como nunca, ladrando como siempre, y vuelva del hastío quemando su navío en el sillón. Seré la desvergüenza de un tal Judas que 30 veces te niegue y luego más. Que se ha metido una vela tan cruda que no la puede tragar. Buscaba en las alturas pala y pico, buscaba la ballena de Jonás. Me fui a desenterrar a Federico para nunca regresar. Seré un trozo de luna podrido y resiliente, el dueño silencioso de una lengua candente. Seré el cuerpo presente que se metió el futuro en el calzón. Que el aire en la avenida por siempre
Auto elektrikorik ez Iruñean edo behintzat ekoizpenari dagokionez Volkswagenen eskutik. Volkswageneko salmenta eta marketing arduradun Jürgen Stagmanek adierazi duenez, datozen 3 edo 4 urtetan ez da auto elektrikorik eginen Landabengo lantokian. Zwickau, Edmen eta Hannoverren dituzten lantokietan ekoiztuko dituzte. Europa Press agentziari eskaini dion elkarrizketan gaineratu duenez, Landabengo lantokiko ahalmen guztia erabiltzen ari dira Polo eta T-Cross modeloak ekoizteko. Dena den, ekoizpen elektrikoa bultzatu nahi du enpresak eta 2030 urterako ibilgailu elektrikoen salmenta enpresaren salmenta orokorraren 40% izatea nahi dute. Datarik zehaztu gabe Landabengo lantokiaren elektrifikazioa inoiz iritsiko dela gaineratu du Volkswagen taldeko kontseilari ordezkaria Herbert Dieselek. Nafarroako ospitaleguneak gaitz onkologikoak, hezurretakoak, kardiologikoak eta garunetakoak aztertzeko azken generazioko gama kamera berri bat jarri du martxan. Urtero 2500 pertsona edo paziente aztertuko dituela aurreikusten da tumoreak eta bestelako lesioak aurkitzeko. Nafarroko ospitaleguneko medikuntza nuklearreko zerbitzuak gama kamera berri bat jarri du abian, besteak beste miaketa onkologikoak, hezurretakoak, kardiologikoak eta garunekoak egiteko, helduei naiz aurrei. Ekipoak aukera ematen du anatomikoki eta zehaz-mehaz aurkitzeko tumoreak, lesioak edota infekzioak eta urtean 2500 bat gaixo aztertzea espero da. Ekipoa eskuratzeko guztira 725.000 euroko inbertsio eginda. Gailu hibridoa da azken generaziokoa eta azterketa saio berean froga metabolikoak eta anatomikoak konbinatzeko aukera ematen du. Gaixotasunen eta tratamentu ezberdinen aurreko erantzunaren segimendu egiteko, modu erraz, azkar eta erreproduzigarrien eta minigabe. Aldi berean egiten ditu tomografian bat eta tomografia axial konputarizatu erradiologikoa, ebakidurak espazioaren plano guztietan irudikatuta hain zuzen ere 3 dimensio irudiak dira. Gailu honi esker argiago ikusi ahal izango dira lesio gero eta txikiagoak detektatzeko sensibilitatean naiz irudiaren bereizmenean dituen hobekuntzagatik. Ekipoa gainera miaketen denborak laburtzen ditu hartzeko duen azkartasun handiagoarengatik eta hori funtsezkoa da mina duten gaixoengan eta aurrengan azterketak egiten direnean. Bihotzeko azterketa zehatzak egiteko esate baterako teknologi berezia du eta miaketak egiteko denbora murrizteko aukera ematen du zehazki 150 murrizten dira esfortzu kardiologiko ondorengo azterketak. Azkenik, teknologi berriak babes erradiologikoaren hobekuntza sakondu du eta gaixo mota guztiengan jarduera dosia murrizteko aukera ematen du. Gamma kamerak medikuntza nuklearreko espezialitateak erabiltzen dituen gailuak dira helduei eta aurrei azterketa morfofuntzionalak egiteko eta hoiei esker gammagrafiak deitzen direnak eskuratzen dira. Gaixoei aurretik zain barnean gamma erradiazioaren sustantzia erradioaktiboa administratzen zaie eta era horretan gaixoek botatzen duten erradiazioa kanpotik detektatzeko gai dira. Erradiazio hori ondoren 3 dimentsioko irudi bilakatzen dute eta horrek aztertzen ari den organoren jarduera zehazten du. Aparatu horiek ia organo guztiak aztertzen dituzte maila morfologikoan naiz funtzionalean eta gorputz osoko irudiak eskuratzeko aukera ematen dute. Tomografiakoak, ebakidura, anatomikoak eta mugimenduko irudiak edo zinema modukoak. Gehien egiten diren miaketa gammografikoak, bihotzekoak, hezurretakoak, tumorenak eta garunekoak dira. Baina diagnostikoaz gain beste eremu batzutan ere nabarituko da horren eragina ekipo berriak dakartzan hobekuntzei esker. Erosi berri den gamma kamera berria jada lanean ari da. Lehendik zegoen beste gamma kamera baten ordezekarri da, ura ez zelako hibridoa, prestazio gutxiago zituelako eta taka ere ez zuelako. 2018 urtean zehar medikuntza nuklearreko zerbitzua guztira 8.500 bat gaixo hartatu zituen gammagrafia, tratamentu metaboliko eta densitometrian artean. Gaixoietatik 5.000 inguru gammagrafia bidez aztertu ziren. Ostiralean Iruñeak urteroko Akitania Berria, Euskadi eta Nafarroa Euroeskualdeko batzarra hartuko du.
Bertan Barkos lehendakaria Urkullu eta Alain Rousset izango dira. Ostiral honetan martxoak 22 Akitania Berria Euskadi Nafarroa Euroeskualdeko urteko batzarra egingo da Iruñan. Bertan izango dira Nafarroko lehendakaria Uxue Barkos eta bere parekideak Inigo Urkullu eta Alain Rousset. Jardunaldiari Nafarroak pasaden urtetik Euroeskualdeko lehendakaritzaren buru denak harrera egingo die Nafarroko jauregian eskualdetako arduradun nagusiei. Ondoren urteko batzarra eginen dute eta bertan gai ordenean izango dituzte aurreko bileraren aktaren onarpena, 2018ko balantzearen aurkezpena, hala nola aurrekontuen prebizioak eta 2019rako laguntzen deialdiak. Batzarra amaituta, Nafarroko presidenteak eta Euskadi eta Akitania Berriko presidentek prentsaurreko eskainiko dute bileran landutako gaien inguruko informazio emateko. 1982 urtean, Nafarroak, Akitaniak eta Euskadik lankidetza hitzarmena sinatu zuten erakunden arteko harremanak zegozkien eskumenen esparruan garatzeko, guztientzako interesak lortzeko xedearekin. Halere, 2000 urtetik Nafarroak elkarlan horrekin jarraitu zuen biko hitzarmenen bitartez. Bitartean, Euskadi eta Akitaniak hasierako protokoloa kontuan hartuz, eskubide komunitarioak araututako bestelako lankidetza estruktura baterantz pausua eman zuten. Nortasun juridiko zornitua eta helburu izanik kide direnen artean. Mugaz gaindiko elkarlanaz gain, eskualdeen artean eta maila transnazionalean ere elkarlana bultzatzea. Horretarako 2011an lurralde lankidetzako Europako taldea sortu zuten, Akitania Euskadi Euroeskualdea izenarekin. 2016an Akitaniak Limusin eta Poitou Charente eskualdeak sartu zituen, Akitania Berriko eskualdea osatuz, eta Nafarroak taldean sartzeko eskaera egin zuen, eta 2017ko martxoan sartu ostean Akitania Berria Euskadi Nafarro Euroeskualdea izena hartu zuen. Goizean lanbroa zerua lainotsu egongo da, goizean lainoa gutxitzen joango dira eta arratsaldean zerua laino gutxikin geratuko da. Ipar-ekialdeko haizea ahul-bizia ibiliko da bolada gogor batzukin, temperatura maximak gutxi igoko dira. Ostegun goizean lanbroa zerua laino gutxikin agertuko da goizaldean eta goizean goiz tarte lainotsu batzukin, haizea ahul eta aldakor ibiliko da, goizaldean hego-mendebaldekoa nagusituko da eta arratsaldean ipar-ekialdekoa. Temperatura minimak gutxi jaitsi eta maximak gutxi edo nahiko igoko dira. Sortuko den Arantzadieko parkerako proiektu iradokitzaileak ezagutzeko ezaguerak truk pasealdian izen emateko epea irekita. Gunean, behin betiko taxutzeko herritarren prozesua aurrera doa eta han udalak kudeaketa osoa partaidetzaren bidez egitea aurre ikusi du. LGTBI zinemari buruzko zinegoa jaialdiaren aurkezpena eginda Nafarroan. Patricia Perales Iruñeko lehen alkate ordea, Arturo Goldarazena Tafalloko alkatea, Ander Oroz, Ansoaingo alkatea eta Katalingorri elkarteko ordezkariak izan dira. Navarra Arenan kontzertu eskiniko du Mareak abenduaren 14an. Volkswagenek ez du auto elektrikorik ekoiztuko Iruñan. Azken generazioko gamma kamera berri bat abian jarri du Nafarroko ospital guneak, gaitz onkologikoak, hezurretakoak, kardiologikoak eta garunekoak aztertzeko. Akitania Berria Euskadi Nafarroa Euroeskualdeko urteko batzarra eginen da ostiral honetan Iruñan ekitaldian, Barkos lehendakaria eta bere parekideak Inigo Urkullu eta Alain Rousset hartuko dute parte.